Egia ostea ziurgabetasun garaian. Irati Zubia dago gurekin, filosofian graduatua eta doktore gaia, ere bai, Euskal Herriko Unibertsitatean. Oraindik ez. Oraindik ez, bueno, berehala. Donostiarra da. Bueno, filosofia zientziak eta balioak masterra egiten ari da. Hain zuzen, Joxe Azurmendi katedra sortu berriaren babesarekin. Egia ostearen inguruan ari da ikertzen. Pragmatika, hizkuntzaren filosofia, epistemologia eta gisako gaiak, auzi etiko eta politikoekin uztartuz. Injustizia epistemikoen inguruko monografiko bat ere, bueno, bukatzear dauka, Unai Bayon, Ekaitz Txapartegi eta Agustin Arrieta lankideekin. Eta bueno, horretaz hitz egingo digu. Egia osteak, pandemia garai hauetan, ze dimentsio edo zein ñabardura hartu dituen, egia ostearena, kontzeptu berria ez izanik, baina bueno, baita ere pandemia gurutzatu zaio eta bueno, horretaz arituko zaigu. Irati, nahi duzunean. Eguerdi on, eta eskerrik asko danoi, zuei eta sarean daudenei, hau entzuteko tarte hartzeagatik eta zuei gonbidapenagatik. Saioaren izenburuak dioen bezala nik egia osteaz hitz egingo dut, baina saiatuko naiz fenomenoa bera ziurgabetasun garai baten testuingurarekin ezkontzen, eta bide horretatik, bi egoeren dinamika eta ezaugarri batzuk azaleratzen. Batez ere, jardunaldien izenburua begiratuta, mundu berriak horrekin gelditu nintzen ni, edo gelditu zitzaidan buruan sartuta, eta konturatu nintzen mundu berriaren proiektu hori horretan baldin badago zerbait azken hilabetetan entzun duguna izan dela ziurgabetasuna. Eta horri lotuta dauden beste hainbat gauza, beldurra, ezinegona eta orokorrean, blokeoa. Ziurgabetasunak beti kosta jartzen digu oztoporen bat edo beste ekiteko, eta tokatzen baldin bazaigu, mundu berri, normaltasun berri eta bizimodu berri bat eraikitzea edo proiektu hortan baldin bagaude, ziurgabetasun horri begira ere egon beharko gara. Eta iruditzen zait egia ostean eta egia ostean dauden hainbat dinamikek, eragina dutela, bai ez ekite horretan eta bereziki ziurgabetasunaren testuinguruan areagotu egiten direla. Bueno, labur edukiak izango dira, saiatuko naiz egia ostea zer den azaltzen. Terminoa bera berria denez eta ez dagoenez oraindik ikerketa bateraturik gaiaren inguruan, bi ikerketa bide posibleri gainbegiratu bat emango diet, eta horietan oinarrituko naiz zuei azaltzeko, modu pixka bat ordenatuago batean zer den egia ostea. Bi horiek dira, batetik egia ostearen faktore edo egia ostera heltzeko faktoreak azaltzen dituzten ikerketak, eta bestetik, egia ostearen inplikazio edo arriskuez diharduten lanak. Bigarren bide hortatik egingo dugu jauzi egia ostearen arriskuetara, bereziki, politikarekin zerikusia duten edo politikan egia osteak zein inplikazio dituen aztertzen dituzten lanetara, eta hor ikusiko dugu, ze ziurgabetasunaren ze aspektu diren errelevanteak edo behintzat etorkizunari begira edo eraikitze proiektu horri begira kontuan hartu beharko liratekenak. Eta hasiko naiz behingoz. Bueno, zer da egia ostea? Esan dizuedan bezala, oraindik ez dago definizio adostasun erabatekorik egia ostearen fenomenoa definitzerako orduan, izan ere terminoa berri xamarra delako. Nahiz eta, hala ere, nahiz eta oso berria izan, azken urteetan modako gaietako bat bilakatu da. Oxford hiztegiak adibidez 2016an urteko hitz izendatu zuen, eta hementxe daukazue proposatu zuen definizioa eta abiapuntu gisa igual, balioko diguna. Eta Oxford hiztegiaren arabera da, egia ostea litzateke egoera bat non iritzi publikoa eratzerako garaian gertaera objektiboek baino emozio eta uste pertsonalek eragin handiagoa duten. Geroztik, bueno, azken urteetan, 21. mendean presente dauden hainbat eta hainbat eztabaidetan dago, agertzen zaigu egia ostearen auzia, eta agertzen zaigu diziplina ezberdinetan. Horrexegatik da zaila, topatzea handbook bat edo liburu bat argi esaten dizuna zer den egia ostea, eta ezaugarritze, baina hala ere, ezaugarritzea erakuste aldera ni saiatu naiz bi joera edo bi bide posible bereizten. Bereizketa hau da instrumentala, nik ekarri dizuet gaurkoan eta erabili dezakezue edo ez, nik erabiliko dut, egia ostearen inguruan esan dena ahalik eta modu ordenatuenean zuei helarazteko. Baina bi bide horietan sartu baino lehen, iruditzen zait garrantzitsua, ba, egiazteren terminoa aipatu orduko sortzen diren pare bat zalantza hementxe mahai gainean uztea eta nirekin eramatea saio osoan zehar. Zeren dira zalantza batzuk aterako zaizkigun auzietan eta uste dut dagoeneko goiz hontan atera diren auzi batzuetan eragina izan dezaketenak. Izan ere, egia ostearen terminoa aipatzen denean, ba, mesfidantza sortzen du, sarri. Eta lehenengo dudak edo zalantzak sortzen dira terminoa bera aipatzen denean. Bereziki terminoaren osteko hori aipatzen denean. Egia ostea zer den azaltzen denean, jartzen da beti egiarekiko interesik eza ardatz gisa. Ondoren egia ostean tipikoa diren beste elementu batzuk, ba, gezurra, desinformazioa eta abar ere agertzen dira, baina bueno, nagusiki egia ostea deitzen zaio, eta horretan badago adostasun pixkat, egiarekiko interesik eza nagusi den aro bati. Egiak, ba, gure bizitzako esparru batzutan ekiteko zeregin gutxi duen aro bati. Orduan, lehenengo zalantza da, ea hori baldin bada gure aroa, ea lehenago egon ote zen beste arorik, ba, egiaren aroa dei ziezaiokenik, edo noizbait egiak izan al duen, relevantzia edo ekiteko gaitasunik gure bizitzan. Edo elementu horiek egia ostean agertzen direnak berriak diren, ba, gezurra adibidez, zerbait berria den edo betidanik egon den elementu bat den. Hori esaten du esate baterako Voldemanek mesfidati begiratzen diela egia osteko pentsalariei eta pauso bat haratago ere ematen du. Eta esaten du, normalean egia osteaz hitz egiten dugunean, batez ere egia ostearen inplikazioak aipatzen ditugunean, esaten dugu, ba, hori nolabait kaltegarria izan daitekeela. Esate baterako, ba, Oxford hiztegiaren definizioa hartzen badegu, iritzi publikoa eratzerako orduan edo besterik gabe politikan egiak zeregin gutxi baldin badauka, ba, hori arazo bat izan daiteke. Eta hemen Voldemanek esango digu, ba, hor aurre suposaketa bat egiten duzu eta aurrera joaten zarete. Ez bakarrik orain arte historian zehar ez duelako inoiz eduki, ez dagoenik argi aroren batean egiak toki berezirik eduki duenik politika arloan, baizik eta ez dagoelako argi ea hori eskatzea zilegi den. Badirudi egiaren eta zientziaren esate baterako eta politikaren esparrua eta balioena bereizi zirela bere garaian, mende batzuk atzera, eta orain hori exigitzea, ba ez omen da, ez omen dago oso argi, edo kontuz egin behar omen da. Bueno, hor uzten dut galdera eta hartuko dugu aurrerago. Bigarren zalantza nagusia da ea egia ostea gezurraren aroa den. Izan ere, Voldemanek ere galdetzen du ea, bueno, egia osteaz ari zaretenez, noiz hasi zen egia ostea edo noiz bereizi, nola bereizi dezakegu beste aroetatik. Eta hori, eskakizun hori konplikatua da, baina egia osteko pentsalariak saiatzen dira. Esaten, ba, sintoma hauek daude, egia ostean gaudela erakusten digutenak. Eta hor daude gertakari batzuk, ba, esate baterako tipikoenak aipatzen direnak, Donald Trumpen kanpaina eta presidentzia bera, Brexita, azken urtetako negazionismo mordoak, batez ere negazionismo zientifikoa, eta abar, eta gertaera horiei begira, ba, gezurraren presentzia da oso oso argia. Eta horregatik askotan pentsatzen da egia osteak gezurraren aroa denik. Baina bueno, nik hemen jarri dizuet abiapuntua egiarekiko interesik eza dela. Eta iruditzen zait, eta bueno, neri eta beste batzuei, egia ostean gezurretik haratago badauden beste matiz batzuk ere kontuan hartu behar ditugula. Bai egia ostera heldu garen faktoreak aztertzen ditugunean eta baita honen arriskuez hitz egiten dugunean. Zeren egia osteko egiarekiko interesik ez da, ematen du ezjakintasunetik eta gezurretik haratago doazen jarrera batzuk ekarri ditzazkela. Eta azkenik, azken zalantza izaten da beti egia ostean, ba, egia ostea baldin badago era bat non egia krisian dagon, egia aintzat hartzen ez den, eta, bueno, egiarekiko interesik ez da orokortua dagoen, ba ez dago garbi edo zalantza bat sortzen da ea hori dagokion egiazko informazioari, egiazko baiespenei edo egia berari. Adibidez, Susan Hackek egia osteko egiarekiko konfiantzarik eza lantzen duenean esaten du. Behar bada bi gauza ditugu, edo bat edo bestea edo biak aldi berean. Behar bada gure aroan egiarekiko interesik eza nagusi da, egiazko informazioari kasurik egiten ez diogulako, baina beste alde batetik beste aukera bat da, behar bada orain arte landu dugun egiaren kontzeptua, ba, modaz pasa delako, zaharkitu geratu delako, edo 21. mendeko eztabaida eta dinamiketan, ba, funtzioa galdu den kontzeptu bat delako. Bueno, galdera horiek uzten ditut hor gainean, eramango ditut nirekin eta ekingo diot egia ostea ezaugarritzeari. Eta horretarako jorratuko lehenengo, egia ostearen inguruan egin diren azterketetan lehen multzoan sailkatu ditudan ikerketetako batzuk. Eta horiek normalean, horiek oro bat saiatzen dira erantzuten ea nola heldu garen egia ostera. Onartuta gutxi gora behera, ba, gezur asko daudela gure inguruan, desinformazioaren zantzua daudela, eta egiarekiko interesik ez da nahiko hedatua egon daitekela, ba, hauek saiatuko dira aztertzen ea zerk eraman gaituen egoera honetara. Eta lehenengo oinarrizko arrazoia, azaltzeko joera irrazional orokortu hau, nahiko xinplea da itxuraz. Eta da, ez zaigu egia interesatzen, edo ez gera ondo konpontzen egiarekin, ez garelako abilak horretan. Finean ez garelako uste bezain arrazionalak. Hontaz hasi zera esaten zerbait, eta horregatik superlabur esango dut, baina, bueno, baiespen hau serioen hartu zutenak dira, pues, dudarik gabe psikologia kognitiboaren arloan dabiltzanak, eta bereziki aipagarria da Daniel Kahneman eta Tverskyren ikerketa. Hauek 70. hamarkadan abiatu zuten ikerketa luze bat, gerora Thinking Fast and Slow obran biltzen duena Kahnemanek, eta bueno, hor mila gauza esaten dira, eta gerora mila gauza esateko aukera eman duen ikerketa izan da, baina finean ideia da gizakiok pentsatzen dugun modua ez dela oso egokia egiari kasu egiteko. Ez bakarrik egia topatzeko, baizik eta egia parez pare daukagunean ere, ez garela oso abilak horri erreparatzen eta horri so egiten. Eta hori zergatik da? Bueno, hauen arabera, hauek kontatzen digute gure prozesamendu sisteman pentsatzen dugunean bi sistema ditugula martxan. Lehenengo sistema eta bigarren sistema. Lehenengo sistema da azkarra, inpultsiboa eta erabaki intuitiboak egiteko erabiltzen duguna, esfortzu kognitibo handirik gabeko jardueretan tipikoa. Eta bigarren sistema berriz da, sistema geldoa, gogamena edo arrazoimena deituko geniokeena, eta erabiltzen duguna, esfortzu kognitibo handia eskatzen duten operazioak egiteko. Esate baterako testu baten analisia edo problema matematiko baten ebazpena. Kontua zein da, lehenengo sistema hori oso oldarkorra eta inpultsiboa dela, eta bigarren sistema berriz akastona. Orduan, egiten ditugun juizioetan uste baino askoz gehiagotan dabil lehenengo sistema hori martxan. Eta era berean, lehenengo sistema hori akastuna da, isuri kognitibo edo sesgo kognitibo deritzen akatsez beteta dago. Eta akats horiek dira sistematikoak. Eta bigarren sistema alper xamarra denez, kosta egiten zaigu isuri horiek detektatzea. Pila bat daude, baina bueno, horiei lotuta iruditzen zaizkidanak azalpen bat emateko errelebanteanak dira hemen jartzen dizkizuedanak. Eta lehenengo fenomenoa nagusia kontuan hartu behar duguna isuri kognitiboak eta lehenengo sistemaren eta bigarren sistemaren arteko interakzioa ulertzeko da disonantzia kognitiboarena. Leon Festingerren obra batean azaltzen da primeran, eta bertan esaten da gizakiok ezinegona pairatzen dugula gure usteak, jokabideak eta sentimenduak ez datozenean bat. Hori gertatu daiteke besterik gabe gure usteak, ustekin aurrera jarraitzeko erresistentziaren bat topatzen dugunean. Adibidez, gure uste bat okerra dela esaten dugun norbait daukagunean eta norbait horre gainera ebidentzia bat aurkezten digunean. Hor ezinegon bat, sinple esanda da, ez zaigula ezinegona sumatzen dugu oker gaudela egon gaitekeen, oker gaudelako susmoaren aurrean. Eta hori erreakzioa zein da? Festingerrek esaten digu gure autoestimua babestea. Saiatzen gera babesten oker ez geundelako ustea. Eta horrela baretzen gara. Horren aurrean, egoera hortan, martxan jartzen dugun mekanismoa izaten da arrazonamendu motibatua deritzona. Arrazonamendu motibatuak esan nahi du, bueno, ezinegona pairatzen dugu oker gaudelako susmopean gaudenean, eta orduan gure erreakzioa da hasierako uste hori aldatu baino, hasierako uste hori, oker egon zitekeen uste hori aldatu baino, hasierako uste hori berretsiko duen informazioari eta evidentziei so egitea. Eta gainerakoari ez ikusia egitearena. Zu hasi zera aipatzen oso ondo nola abila geran ez ikusiarena egiten eta ez oso abilak, deseroso zaizkigun gauza batzuei erreparatzen. Ez heuristikaren saltatuko ez, zeren ez daukagu denbora. Eta bueno, Kahnemanek kontatu ondoren, milaka isuri kognitiboaren inguruko dinamikak, amaieran esaten dugu ea ba ote dagoen soluziorik, hauei aurre egiteko. Eta ez omen dago soluzio argirik, isuri kognitiboak joera inkontzienteak dira, sistematikoak dira, akats sistematikoak dira, denok ditugu, eta izatekotan bigarren sistemaren bidez konpondu baldin badaitezke ere, honentzat oso zaila da detektatzen. Baina hala ere, esaten du Kahnemanek iradokitzen du liburuaren amaieran, erakunde publikoetatik eta bai, erakunde publikoetatik nagusiki, posible dela isuri horiek areagotzeko edo baretzeko mekanismoak bultzatzen edo finean gizakiok gaizki arrazoitzen dugunez, hobeto arrazoitzeko laguntzatxo bat ematea posible dela eta hori erakunde publikoen erantzukizuna dela dio. Ildo beretik daude Sunstein eta bar bezalako autoreak, eta haiek ere ideia bera planteatzen dute. Ez dugunez ondo arrazoitzen, laguntzatxo bat eskaini behar diogu publikoari. Eta horretan, erabaki arkitekturaren garrantzia azpimarratzen dute. Antza, erabaki bat hartzen dugunean, erabaki hori aurkezten zaigun formatuak eragina dauka isuri batzuk areagotzen edo gutxitzen. Eta orduan hauek esaten dute, bueno, goazen informazioa huts hutsean edo datuak huts hutsean aurkeztu beharrean, aurkeztuko ditugu formatu jakin batean, ba, erabaki onenak, jendeari erabaki onenak hartzen laguntzeko. Baina, bueno, hau bistan da ze polemikoa izan daitekeen proposamen hau, zeren badirudi manipulaziorako joera egon daitekela, eta bueno, ahotsik liberalenak, Chicagoko Ekonomia Eskola, Milton Friedman eta guzti horiek berehala altxa ziren, eta esanez hau zela erabaki arkitekturan eskua sartzea dela, erabaki askatasunaren aurkako atentatu gogor bat. Hor, eztabaida hori interesgarria da, baina ikusi dut hitzaldi hauetan denbora gutxi dagoela eta ni ez naiz sartuko. Baina erabaki arkitekturarena importantea da, zeren, claro, saiatzen zarena pentsatzen gure munduan zergaitikan egiari ez zaion hainbeste kasurik egiten, ematen du isuri kognitiboen eztabaida interesgarria bada ere, ez digula erantzun handirik ematen, zeren batetik ez dirudi oso justua esatea egiari ez diogu kasurik egiten, eta hori arriskutsua da, eta arrazoia erantzuleak gu gera, akastunak garelako, egia izango da, baina igual beste zerbait gehiago ere esan daiteke. Eta bestetik, egia ostea 2016an bilakatu zen urteko hitz, seguruenik lehenagotik zegoen joera bati egiten dio referentzia, baina jo, gure gai prozesamendu sistemak azken hamarkadetan ez da posible hainbeste aldaketa izatea, orduan beste arrazoi batzuk bilatu behar dira. Eta hain zuzen ere horregatik, egiazteko pentsalari askok jo dute gure garaiko erabaki arkitektura aldatzea. Behar bada azken hamarkadetan gure garuna ez da aldatu, edo ez modu relevante batean, baina informazioa aurkezten zaigun formatua eta harekin harremantzen garen modua bai. Eta horregatik, egia ostera nora heldu garen edo egiarekiko desinteres orokortu honen atzean egon daitekeen aztertzeko, ba egin dutena izan da hori. Gure garaiko erabaki arkitektura begiratu eta ikusi ea hor badagoen zerbait, bai isuriek areagotzen dituena, gutxitzen dituena edo azaltzen diguna zergatik gure parez dugun egiari ere kasu gutxi egiten diogun edo kosta egiten zaigun hari erreparatzea. Eta bueno, hemen ere ikerketa mordoa dago eta gehienek egiten dutena da begiratu, ba, azken urteetan komunikabideek pairatu dituzten aldaketak zeintzuk izan diren. Historia superluzea izan daiteke, baina hemen jarri dizkizuet hola beti errepikatzen diren mugarri batzuk. Eta bueno, historia hauek beti kontatzen dira Estatu Batuetan eta gero esaten dizute ekarri honea eta kokatu pixka bat beranduago eta balio dizu. Niri ez dit denbora eman hemengo testuingurutik egiteko eta orduan dataren bat aipatzen dut izango da hangoa baina bueno, inporta zaiguna gehiago dira mugarri horiek identifikatzea gero gure ingurunean erraz identifikatu daiteztelako. Eta bueno, lehenengo gure garaiko erabaki arkitektura aztertzen denean, lehenengo mugarri nagusia izaten da noiz areagotzen den informazio fluxua eta noiz areagotzen den albiste gosea. Hau aipatzen da normalean telebista kateen gorakadarekin informazio azkarragoa sortzen direla. Eta honek nahierako interakzioak areagotu ahala, ze ja edozein eztabaidatan posible dago aukera zurekin bat egingo duen ahots bat aurkitzeko, eragiten duena da, ba, isuri kognitiboetarako kriston babes analgesikoa. Zeren ja ez da nik pentsatzen duena ez dago zuzen, baizik eta ez dago argi, eztabaidagarria da, ez da ziurra. Baina, bueno. Eta gero hemen ez da ondo ikusten, baina azken mugarria noski aipatu beharrekoa da internet eta sare sozialen aroa horrek ekarri dituen aldaketak. Hemen ere pila gauza esan daitezke, baina nik labur-labur bi gauza. Internet eta sare sozialak aztertzen direnean azpimarratzen den lehenengo gauza da informazio edukia baino informazioaren antolaketa aldatu dela. Eta informazioen antolaketaren aldaketa nagusia da, ba, goitik beherako eskema batetik baino, baina eskema horizontalago batera pasa gerala. Berri emaileak ez dira adituak, ez dira kazetariak, edozein izan daiteke. Eta bestetik, ikusten da informazioaren berri faltsuen hedapena eta holako fenomenoak aztertzen direnean, eta sarean viraltasunaren fenomenoa edo informazioaren hedapena edo sinesgarritasunaren faktorean zerk eragiten duen aztertzen denean, ikusten da agian ez dela hain errelebantea informazioa egiazkoa edo faltsua den, baizik eta nola dagoen antolatua. Adibidez, oraintxe COVID-19arekin inguruan egon diren, sarean egon den informazioaren artean, badirudi ez dela informazio faltsu gehiegi egon edo, bueno, egon dela, baina ez dela izan egiazko informazioa, baina askoz ere gehiago. Baina horrek ez du kentzen desinformazioa presente dagoela sarean. Eta hori gertatzen da hain zuzen ere, hori, informazio edukia baino informazioa antolatzeko moduagatik. Eta ikerketa gehienek adierazten dute erresonantzia, adierazten duten gauzetako bat da erresonantzia kutxetan edo kabitxetan antolatzen garela eta mugitzen dela informazioa sarean. Zer esan nahi du horrek? Bueno, sare sozialetan normalean banatzen dugu informazioa gure gustuko lagunekin edo gure gustuko, gure gertuko jendearekin, eta horrek eragiten duena da pixkanaka pixkanaka sarean mugitzen den informazioa, ba, ados dagoen jendearen edo antzeko iritzia duen jendearen artean mugitzea. Hola horiek dira, justo hola sortuko zian taldetxoak dira erresonantzia kutxak. Hor dago batetik iritzi polarizazioa, zeren ez dira iritzi kontrajarri asko topatzen talde beraren parte, eta gainera kontaktuaren polarizazioari. Gero ez da kontaktu gutxiago dago talde baten eta bestearen artean. Eta hemen inportantea da, nire atentzioa deitzen didana da, erresonantzia kutxak eta hortako dinamikek egin dezaketela bere bidea, eta ez da beharrezkoa edo ez da baldintza nahiko, ez da bere baldintza beharrezkoa bertako partaidek banatzen duten informazioa sinestea. Edo sikiera irakurtzea. Eta orduan honek iradokitzen digu, ba igual gezurra eta ez hemen kontua ez dela hainbeste gezurra, nahita zabaltzen den informazio faltsua dagoela sarean, edo ez jakintasuna, izan daiteke ere bai, baina ez dela arrazoi bakarra, zeren irakurri gabe ereko edo sinetsi gabe dagoen informazioa ere zabaltzen da. Eta igual beste faktore batzu daudela, egia osteko interesik ez hori azaltzeko. Izan ere, ez jakinari eta gezurrari, oraintxe egin dugun ibilbideak ematen ditu azalpenak ulertzeko, ba, igual gure aroan ez jakintasun handia eta gezur handiak eta iruzurren gorakada bat badagoela. Baina egiarekiko interesik ez aipatzen dugunean, badirudi zerbait haratago esan daitekeela. Eta hortaz iruditzen zait oso ondo ohartu zela Harry Frankfurt, ez jakinaren eta hitzontziaren aldean proposatu zuenean, osea, barkatu, ez jakinaren eta gezurtiaren aldean proposatu zuenean hitzontziaren nozioa. Frankfurtek abiatzen da, hain zuzen ere egiarekiko interesik ez da edo axolagabetasuna oinarri harturik, eta proposatzen du diskurtso mota bat berak hitzontzi gisa izendatzen duena. Eta badirudi, egiarekiko ez axolagabetasun hori dela hitzontzia definitzen duena, baina baita hitzontziak gezurtitik eta ez jakinetik bereizten duena. Ez jakinari axola zaio egia, egia esan nahi du, besterik gabe kale egiten du, eta gezurtiari axola zaio egia, hain zuzen ere ondoren ezkutatu ahal izateko, Frankfurten arabera. Gezurtiak egia ezagutu behar du edo egia ezagutzen duen uste izan behar du, bere koartada aurrera eraman eta gezurra eraiki ahal izateko. Eta gero, halaber, era berean, gezurra salatzeko bide eraginkorrena esatea naiz ausartzen, baina bueno, egiazko uste bat behar da gezurti bat salatzeko. Gezurti bati bere koartada apurtzeko edo gezurretan dabilela harrapatzeko normalean egia esanez edo egia erakutsiz jokatzen dugu. Hori ez da beti nahikoa, eh? Baina bueno, gezurtiak behintzat ezagutu behar du egia eta gezurra salatzeko normalean egiaren beharra daukagu. Hitzontziaren kasuan hori ez da gertatzen. Hitzontziari ez zaiolako axola, berak esaten duena egiazkoa edo faltsua den. Bere diskurtsoa beste interes batzuen arabera eraikitzen du. Hementxe jarri dizkizuet, Andrea Stockenek. ba, Frankfurten testutik ateratzen dituen hitzontziaren ezaugarriak, eta bueno, finean da hori, hitzontziari ez zaio interesatzen esatea zer esaten duenaren edo egia balioa zer den, posta xola zaizkio bere audientzia usteak, izan daiteke ez duelako ez gezur, iruzur bat edo egiazko usterik probokatu nahi, beste zerbait lortu nahi duelako, edo behar bada, ba, bere audientziak ez daukalako, bere audientziaren ustek ez daukatelako bere helburuak zapuzteko indarrik. Gezurtiaren gezurra sinesten ez badugu, bere helburua zapuztu dugu. Hitzontziaren kasuan berriz ez. Frankfurtek ere dio hitzontzia saiatzen dela engainatzen, baina ez gezurtiaren buruan, baizik eta bestelako helburu horien inguruan. Ez esaten duenaren inguruan, baizik eta bere buruaren inguruan edo bere asmoen inguruan engainatzen gaitu. Eta azkenik, hitzontzikeria eta gezurra ez dira bateragarriak. Lau ezaugarriak oso eztabaidatuak ari dira izaten, oraindik ez dago hitzontziaren inguruko definiziorik eta teoriarik are gutxiago. Baina, bueno, balio digu egiazteaz esan nahi dudan azaltzeko, eta batez ere egiaztekiko interesik eza arriskutsua izan daitekela eta behar bada gezurtiaren eta ez gezurtitik eta ez jakintasunetik haratago joan daitekela. Hemen de Waalen proposamena landuko nuen, baina paso egingo dut. Besterik gabe esan, Frankfurtek egiten duela ematen dituela pare bat apunte, horietako bat da saiatzen denan azaltzen zergaitikoan, zer gertatzen, zergatik ote dagoen hainbeste hitzontzikeri 21. mendean, berak dio, 21. mendean saiatzen garela daukagula presioa etengabe, konplikatuak eta ondo ezagutzen ez ditugun gaien inguruan gure iritzia emateko. Eta gainera badago desenkanto moduko bat, berak eszeptizismo batekin lotzen du, ni naiz sartuko horretan, baina badirudi, egiazko usteen eta, uste faltsuen arteko bereizketa egiteko, ba, nagi xamarrak garela edo esperantza galdu dugula edo ez dugula oso garbi ikusten aukera hori egin daitekela. Bueno, de Waalentzat eta Frankfurtentzat aukera hori bitala da, egiazko usteak eta uste faltsuak bereiztea da bitala hitzontzikerian ez erortzeko. Hitzontzikerioaz gain beste, jokabide gaitzesgarri batzuetan ez erortzeko, baina hitzontzikerioan ez, hitzonttzikeria saihesteko behintzat bereizketa hori oso importantea da. Zergatik? Frankfurten aburuz, ez baldin badugu onartzen, egiazko usten eta uste faltsuen arteko bereizketa egitea posible dela, ezingo dugu ez gezurrik esan, ezingo dugu ez egiazko gauzarik esan, eta hortaz alternatibetako bat da isilik gelditzea, eta beste alternatiba da hitz egiten jarraitzea, baina esango dugun hori hitzonttzikeria izatea, Frankfurten aburuz. Bai, espen hori ere oso eztabaidatua izan da, baina no, hor botatzen dizuet. Ole, bale. Bale, eta azkenik, hitzontziaren aldean Frankfurtek nabaritzen duen beste ezberdintasun bat da, hain zuzen ere, hitzontziaren aurrea gezurtiarekin, hitzontziaren eta gezurtiaren artean Frankfurtek nabaritzen duen beste diferentzia bat da hitzontziaren aurrean daukagun erreakzioa. Orokorrean, hitzontziaren aurrean malguago jokatu ohi dugu Frankfurten iritziz gezurtiaren kasuan baino. Izan daiteke ez garelako engainatuak sentitzen, ze hitzontziak ez gaitu zertan engainatu. Izan daiteke ez dakigulako oso ondo nola salatu, zeren gezurrik esan ez digunari zer, nola gezurrik esan ez diguna salatzea badirudi konplikatuagoa dela. Eta batez ere egiaz ezin garelako baliatu hitzontzi bat salatzeko, hitzontziari posta xola zaiolako egia eta egiaren jokotik kanpo kokatzen duelako bere burua. Bale, hitzontziaren gehiegizko tolerantzia hau arriskutsua izan daiteke askotan, eta hortan zentratzen dira gehien bat egiaztearen arrisku eta inplikazioez aritzen diren autoreak. Hor daukagu adibidez Hannah Arendten testu ospetsua, gezurra eta politikaz dihardunean, eta Arendtek dio besterik gabe, superlabur esango dut, baina, egia eta politikaren arteko harremana beti izan bada ere gatazkatsua, zeren boterean dagoenari batzuetan egia, zeinbait egia deseroso suerta dakizkioke, eta hortan oso erreminta edo estrategia erabilia izan da historian zehar gezurrarena, edo puntu ikuskera bakar bat inposatzearena, edo besterik gabe deseroso zaizkion egia horiek isilaraztearen estrategia. Arendtek nabari du beste estrategia bat ere ikusten du, badatorrela. Eta estrategia horrek egia ukatzean baino egiaren eta iritzien arteko muga lausotzean datza. Eta horrek pixkanaka diluitu egiten du, egiazko eta egiazko usten eta uste faltsuen arteko bereizketa hori posibilitatzea. Honek ze esan nahi du, pixkanaka, politikarien estrategia modernoa deseroso diren egia horiek, isiltze baino dela egia horiei, aintzakotasunik ez ematea edo ez ikusiaren egitea, edo hain zuzen ere egia horiek politikan interesanteak ez direla esatea. Eta horrela dator, zientziaren eta politikaren arteko arrakala da, eta. ba, zientziaren politikan ekiteko eta egiaren politikan ekiteko igual gaitasunik ez da. Ez hainbeste ezkutatzen ez dutelako, baizik eta kasurik egiten ez zaielako. Hori ordea estrategia, horrekin bat egon gaitezke, baina jarraitzen du oraindik ideia orokortu bat, ba, tolerantziaren, pluralismoaren, eta hemen Rawls jarri ez, baina beste edozein jarri zitekeen, ba, egiaren arteko eta politikaren arteko harremanean egiak ezin duela inoiz azken hitza eduki edo badaudela presente, politikan propioak diren eztabaida batzuk, ba, egiaren eskutik seguruenik inoiz ebatziko ez ditugunak. Balioen arteko zenbait talka eta seguruenik hori hala da. Kontua da hemen Arendtek eta egia ostearen arriskuaz hitz egiten denean aipatzen dena da, egiak tokia izan beharko lukeen tokietan hain zuzen ere ez daukala zer eginik. Eta ez ezkutatzen delako edo isiltzen delako, baizik eta ez ikusiarena egiten delako. Eta zoritxarrez ziurgabetasun egoera batean hori areagotu egiten da. Izan ere, begiratzen baldin baditugu egiaztaren arriskuez diharduten adibideak edo kasu nagusiak, hor ikusten dugu, ba, ezagutzaren eta iritziaren arteko muga hori lausotzeko zalantzari eta ziurgabetasunari apelatzea dela hoberen funtzionatzen duen, ia gezurra esateak baino hobeto funtzionatzen duen estrategia bat. Adibide tipikoena, zalantzaren merkatariaren liburuan dagoena, tabako estrategiaren kasua. 1944an ateratzen dira, lehen testu, lehen artikulu zientifikoak esanez, tabako minbiziak eta, tabakoak eta minbiziak elkarren artean lotura dituztela, eta mende erdi batez, ia, 2004 arte, tabako industriaren estrategia, bai gezurrak esatea eta baita, hori esaten duten hainbat ahots isilaraztea, hori bai da beraien estrategian parte bat, baina estrategiaren denbora eta diru gehiena inbertitzen da zalantza eta ziurgabetasun klima areagotzen. Ez da esaten tabakoaren tabakoaren eta minbiziaren arteko lotura faltsua dela zinez. Esaten da ez dagoela argi, ez dela ziurra. Eta ziurgabetasunari etengabe deiadar hori eginez, ba, lortzen duten gauza garrantzitsuena eta igual etekin gehien eman ziena da denbora irabaztea. Horien aurkako neurririk ez hartzea eta denbora dexente irabazi zuten, mende erdi batia. Eta horre dauka dakarren etekin ekonomiko guztiarekin. Orduan, ziurgabetasunaren aprobetxamendua egia ostean, non egia ostean politikaren arrisku nagusienetako bat dena hain zuzen ere iritzien eta egiaren arteko muga hori lausotzea, ba, zoritxarrez ziurgabetasun egoera batzuetan areagotu egiten da. Ziurgabetasuna presente dagoen aro batean, ba, hortaz aprobetxatu daitekeen jendea ere agertu daitekelako. Latour aipatu duzue lehen, eta iruditzen zait Latourren kezkak oso ondo, Latourren kezka, 2015eko non lurrartu liburu hortan, dijoala hortik. Latourrek zera dio, bueno, planetak hitz egin du, gure aldaketa klimatikoa badator, gogor dator, eta ia atzera bueltarik gabe. Hor lehenengo egia deserosoa. Proiektu modernoa ere agortua dago. Orain arte, espero bizi garen modua eta etorkizunera proiektatzen genuen edo etorkizunerako planeatu genuen bizimodua ez da jasangarria, ez da posible izango aurrera eramatea, eta beraz aldaketa erradikal bat behar dugu. Edo gure desazkundea, edo bueno, gure bizi ohiturak aldatu, bizi ohiturak eta antolakuntzak aldatu behar ditugu ez direlako jasangarriak. Eta elite ilune, elite bat, elite, Latourrek elite iluna deitzen dien batzuen estrategia zein da? Beraiek jabetzen dira, hau, bi adierazpen horiek egiazkoak direla. Eta batzuetan ukatzen dituzte gezurren bitartez eta isilarazten saiatzen dira. Baina estrategiaren nagusitasunen neurri handi batean estrategian dagoena da ziurtzat jo daitekeen hori ziurgabetasunez bustitzea. Eta zer lortzen da horrekin? Ba, hitz egiten jarraitu eta denbora irabaztea, Latourren arabera. Gainera, egia osteko politikan baldin bagaude, eta egia baldin bada gure politikan egiak zeregin gutxi daukala, eta egiaren eta zientziaren, politikaren eta zientziaren arteko arrakala gero ez da handiagoa dela, ba emaitza zein da? Egiak politikan ez du zeregin handirik, egia ez da aintzat hartzen, egiaren inguruko desinteres nagusi bat dagoelako, ba emaitza desregularizazioa eta Latourrek dioen quietismoa. Osea, mina ematen duela ikustea, baina bueno, ezer ez egitea izango litzateke. Orduan, hori da Latourren kezka, egia deseroso eta arriskutsu batzuk datoz, ez gaude programatuak, horiei kasu egiteko eta horiei atenditzeko, eta gainera ziurgabetasunaren atmosfera batean datozenean are zailagoa da mugitu eta zerbait egitea. Eta zoritxarrez, oraintxe bertan pandemiarekin etorri diren bezala eta aurrerago etorriko diren arrisku gehienetan, ziurgabetasuna eta hari lotuta agertzen diren arriskuak badute izaera berezi bat, eta da kasurik gehienetan Desregularizazioa izaten dela eta quietismoa izaten direla gaitza bera baino edo gaitza areagotzen duten faktore nagusiak. Gaitza askoz, gaitza eta uholde askoz handiagoa da lehenago neurriak hartzen ez badira edo garaiz neurriak hartzen ez badira. Eta orduan, ja amaitzeko, bai igual super motz, arriskuaren inguruan pentsatu duten hainbat autoren inguruan. Aproposak iruditzen zaizkit hiru hauek ekartzea eta iruditzen zaidalako egiaztearekin batera datozen arrisku egoera asko, ziurgabetasunarekin nahastuta, ulertzeko balio dutela. Eta haietakoa da Beck. Beckek esan zuen, gure garaian, modernotasun, bueno, pixka bat lehenago, modernotasun berantiarrean sartzen garenean, arriskuak ja ez datozela kanpotik. Badago arrisku mota berezi bat dela sistemak berak sortzen duenak. Guk aberastasunaz gain, aberastasuna produzitzeaz gain, arriskuak ere produzitzen ditugu. Eta arrisku horiek ez datoz hainbeste sistemaren akats batetik. Adibidez, fabrika batek eduki ditzakeen arrisku guztiak ez datoz hainbeste fabrikak lehertzeko dituen probabilitateagatik. Baizik eta fabrikak irekita jarraitzen duen bitartean, sistemak normal funtzionatzen jarraitzen duen bitartean, arrisku mota jakin batzuk sortzen dira. Eta gainera, arrisku horiei aurre egiteko batetik, sistemak berak normal funtzionatzen duen heinean, sortzen diren arriskuak direnez, horiei konponbidea emateko aldaketa sakonak eta erroko aldaketak behar dira sisteman bertan, eta bi, gehienetan, beranduegi izaten denean ja ez dago atzera bueltarik. Horrek ematen digu pista bat, ziurgabetasunaren inguruko politikan eta egiazteko politikan arriskuen kudeaketa hori ze zaila den, ikusteko. Ez da erraza eta ez da interesgarria eta gainera, konplikatua eta guk geuk sortutako zerbait, da jokoan dagoena eta kasurik egiten ez zaiona. Bestetik daukagu Giddens, iruditzen zaidala oso puntu interesgarriak ematen zituela alarmismoaren eta quietismoaren arteko balantza bat iradokiz. Giddensek dio, egiten ditu Becken antzeko bereizketak, uste dut arrisku manufakturatuak eta kanpotik datozenak bereizten ditu, eta Giddensek Beckekin bat eginez, guk sortzen ditugun edo manufakturatuta dauden arriskuen inguruan ikusten du askotan horiek ziurgabetasunarekin nahasten direla. Zeren, bueno, ezagutzak ematen digu gaitasuna gauza asko egiteko, Baconen esaldi ospetsu hori gogoan hartuz, baina, bueno, gauza asko egiteak ez du esan nahi egiten ari zeran guztia kontrolatzen duzunik, edo ezagutza edukitzea zerbait egiteko ez du esan nahi dakizunik zertan ari zeran. Eta orduan hortik sortzen dira hainbat arrisku kudeatu behar direnak, eta sarri ziurgabetasunarekin nahasten direnak. Eta zer gertatzen da ziurgabetasunarekin nahasten direnan? Ez daukagunean argi zenbaterainoko inpaktua, zenbateko probabilidadez, zenbateko dimentsioa dituen minak. Politikaren kudeaketa zailtzen dela, zeren ibili behar gera denbora guztian alarmismoaren eta quietismoaren artean. Arrisku baten probabilidadea ez dagoenean argi, neurri gogorregiak hartzea esan nahi du igual alarmistegi jokatzen ari garela, eta neurririk hartze ezak quietismora garamatza, eta orduan pixka bat balantza horren artean gabiltza, eta iruditzen zait egiarekiko desinteresaren bidetik zaildu egiten dela alarma hori, osea, balantza hori ahalik eta modu zilegi edo justuenean orekatzea. Eta azkenik daude Sunstein eta gisa honetako autoreak arriskuen pertzepzio publikoaz ari direla. Bueno, imaginatu dezakezue egia ostean diabetesareko sintometako bat dela ez degula oso ondo arrazoitzen, arriskuaren pertzepzioan ere ez garela oso abilak. Eta hauek hortan dihardute, erakusten dute, isuri kognitibo eta mediatikoek eragina dutela publikoak eta hiritarrek nola ulertzen dituzten eta nola irakurtzen dituzten arrisku egoerak. Batez ere ziurgabetasun faktorea eta beldurra eta holako faktorea jokoan daudenean. Eta gainera esaten dute hauek, politika ere baldintzatzen duela horrek. Bueno, hau daute politikarien ikuspegi onbera bat, holakoak ere badaudelako, eta esaten dute, bueno, politikariek edo demokrazia batean ideala baldin bada herritarren iritzia jarraitzea, hiritarrek ez baldin badituzte erabaki onak hartzen, edo herritarrak alarmizatzen baldin badira, neurri alarmistak edukiko ditugu, eta alderantziz. Bueno, hori oso eztabaidagarria da, nik ez daukat bat ere argi, baina dudarik gabe ematen diguna iradokitzera da, ziurgabetasun egoeretan egiaren beharra daukagula, egoera delikatua direla eta ziurgabetasunaren aprobetxamendua existitzen dela eta posible dela, eta egiazteko pentsalariek arrazoia baldin badute eta egia ostearen aroan bizi baldin bagarela, are konplikatuagoa dela guzti honi aurre egitea. Baina hau da gure aroa edo gure egoera. Eta horregatik, ja amaitzeko, ondorio gutxi batzuk. Batetik, ez egia osteko aroa eta ez da ziurgabetasuna egoera batean egonda ere, egia ezin dugu atzean utzi. Egia osteak ez du egia atzean uzten, batetik ez duelako zertan egia ukatzen, osea, egiarekiko desinteresaren Bidetik egia ukatu edo gezurra esatetik haratago dauden jarrerak somatu daitezke. Egia gutxiestea eta egia ezkutatzea ez dira gauza bera, eta bueno, zuen esku pentsatzea ea zein den arriskutsuago, eta ziurgabetasun egoeretan ere egia ez dugu atzean uzten. Egia ezagutzeko zailtasunak edo egia kalkulatzeko zailtasunak edukitzeak ez du esan nahi ez ukatzen, egia badagoela. Eta gainera etortzen da, ate joka oraintxe bizitzen ari garen egoera batean bestela. Gainera, ez egia ostean eta ez ziurgabetasun egoeretan ere egia ez da huts-hutsik agertzen, egia beti agertzen da eta emozio batzuetan batzuei lotuta, egiarekin lan egin behar dugunean edo egiarekin politika egin behar dugunean, beti agertuko da beste balio batzuekiko elkarlanean edo elkar harremanetan, lehentasunen arteko kalkulak egin beharko ditugunean, baina hala ere beste zaku batzuetan sartuta egoteak ere ez du esan nahi egia hor egongo ez denik. Gero bestetik, bueno, saiatu naizena azaltzen, egiarekiko desinteresak ez dazka dakartzan etsai nagusiak edo mehatxu nagusiak ez dira bakarrik gezurtia edo ez jakina. Eta gainera, egia osteko egiarekiko desinteresak badauka beste arrisku bat, eta da galtzen dugula egiaren dimentsio garrantzitsu bat, dela egiaren ahalmen salatzailea. Egiak izan da, egon da, eta izan gera testigu egiaren erabilera despotikoaz, edo eta hori tentuz eduki behar dugun lezioa da iruditzen zait, gehiegikeritan ez erortzeko. Baina zerbaitetarako balio baldin badu egiak, guk egunerokotasunean erabiltzen dugun egiak da, hain zuzen ere salaketak egiteko. Eta kalkulatzea hain delikatua den ziurgabetasunaren kudeaketa politiko horretan, salaketak ez baldin bada, gero ondoren zuzenketak egitea beharrezkoa izango da. Eta iruditzen zait, egiaren ahalmen salatzaile hori galtzen baldin badugu, galera handia izan daitekena. Gero beste galdera bat, bada ea egia ostearen arotik egiaren arora egin beharko genuken jauzi, zeren beti ikusi izan da, egiaren irudi despotiko bat, eta autoritarismoaren arriskuak ere ekar ditzake egiari men egiteak, eta orduan hor ere, hori ere hausnarketa delikatu bat eta ondo eginiko bat beharko litzateke, egiaren axolagabetasunetik egiaren agintera edo egiaren izaera despotikoenera jauzi ez egiteko. Eta azkenik, ja esaldiari amaiera emateko, guzti honen inguruan bueltaka ari nintzela, ez dakit nola iritsi nintzen Camusen testu honetara, hau da Estokolmon 77an eman zuen hitzaldiaren zatitxo bat, eta hark esaten zuen, historia osoan zehar, bere belaunaldi orok sentitu duela bere gain mundua berreraikitzeko proiektua zuela, edo ametsa. Eta bereak ez, bereak mundua berreraiki baino mundua desegitea saihestu nahi zuela. Bueno, dira hitz batzuk beste ahots batetik, beste testuinguru batean eta beste krisialdi batean, gorpuzten direnak. Baina iruditzen zait aproposak direla gure oraingo egoera honetara eta oraingo krisialdi honetara eta batez ere etorkizuneko mundu berria eraikitzen hasten geranean pentsatzeko. Mundua desegitea eta oraintxe bertan datorrena datorrela prioritate nagusia. Ez bakarrik lehentasun nagusia, ez bakarrikan COVIDari aurre egiteko, baizik eta ondoren etorriko diren beste tsunami eta krisi batzuei aurre egiteko ere. Egia ostearen beltxarari erradikalenek, eta nik ez dut, ez, bueno, radikalenek ez daude, baina gogorrenek edo egia ostearen arriskuak modurik gogorrenan azpimarratzen dituztenek, iradokitzen dutena da, galdu degula lurzoru bat edo desegin zaigula lurzoru bat, eta lurzoru komun hori, Latourrek aipatzen zuenari erreferentzia eginez, da pixka bat, egiak eskaintzen digun terreno komuna. Badirudi egiak badaukala zerbait bateratzera, behartzen gaituena, baina esfortzu handia eskatzen digu terrenu komun hortara jauzi egiteko, ikusi dugun ibilbide guzti honetatik. Eta orduan, besterik gabe, ziurgabetasun egoeren ez betetako krisialdi hauen aurrean, iruditzen zait lurzoru komun hori desegiten baldin bazaigu, galera handia izan daitekela, baina hori ja zuek ebaluatu. Eta ya está. Mila esker Irati, argazki analitiko bikaina eskaini diguzu. Norbaitek zerbait, barkatuko didazue, baina zera bakarra egingo dugu, eh? Beso bat ikusi dut eta ez dut gehiago begiratuko. Entzuten da? Bai. Bueno, saiatuko naiz aber lortzen duan galdera forma emotea. Pasadan urtean entzun nituen bai El Paiseko eta El Correoko zuzendariak esaten egungo kazetaritzak daukan. Itxoin, eske ez dizut ondo entzuten. Bai, mikrofonoa ere. Hola, hobeto, bai. Ez dakit, hola, hobeto. Hori, El Paiseko eta El Correoko zuzendariak esaten egungo kazetaritzak daukan erronkarik handiena dela fake newsei zelan aurre egin. Eta nik galdetu nahi dutea horiek esaten dutena ez ote den gezurraren demokratizazio moduko bat gertatzen ari dela, eta hori lotzen dute bai zuk aipatu duzun informazioaren antolaketa berriarekin, teknologia berriarekin, bizi garelako garai baten zeinetan adibidez sare sozialen bitartez gaur egun norbanako batek edo talde batek zabaldu dezake gezurra, eta hori lehen zegoen gobernuen edo hedabide nagusien esku bakarrik, eta horrek arduratzen ditu boteretsuenek. Eta gero, bai, bueno, azkenengo egunotan edo denboraldian entzun dugu adibidez Donald Trump esaten berak ez duela gezurrik esaten, berak bere egia duela, egia alternatibo bat, eta hori besterik ez duela defendatzen, edo agian are larriago ikusi dugu zelan Etxenikek egia baliatu duen gezurra estaltzeko, esaten guztiok ezagutzen baitugu gauzak, zertarako ikertu behar diren, ezta. Eta galdetu nahi dutea, bai, bizi dugun garai honetan, bake prozesu ostean, errelatuaren gaineko borrokan, horrelako adierazpenekin non geratzen den egia, ez? Edo posible den gizarte baten holako egi potolo bat lortzea gauza baten inguruan edo ez. Edo, bueno, ez dakit oso argi geratu den azkenengo. Non gelditzen den egia halako klima batean, esan nahi didazu eske ez dut oso ondo entzuten, barkatu. Bai, halako klima batean eta horrelako fenomeno Ba, nik esango nizuke egia ez dela inoiz ezabatzen. Hemen erabili dituen autoreek batetik esango lizukete gezurra eta gezurrain bestelako jokabideek ez dute egiaren existentzia ukatzen, adibidez Frankfurten bidetik gezurra esateko eta batez ere gezurra ulertzeko egia behar degulako. Bestetik, Trumpek esaten dituenak esaten dituela ere, munduan aldaketa egia lehenago edo beranduago etortzen da. Ez bakarrikan ikusten ditugulako eta gorpuztuta sentitzen ditugulako berak ukatzen dituen egia horien ondorioak, pandemia mundial bat adibidez, baizik eta, bueno, Trumpek esandakoak esanda ere, badaudelako egiarekiko modu osasuntsu edo modu sanoago batean, harremantzen diren ahotsak. Pandemia hau aurreikusi zezaketen zientzialariak esate baterako. Eta gertatzen dena ahots horiekin ez da ukatzen direla edo isilarazten direla. Egiten dena da ez direla aintzat hartzen. Ahots horiek ez dira ezabatu mapatik, eta ez dira zentsuratu. Kontua da hitz egiten jarraituta ere ez dutela inongo efekturik lortzen. Orduan egia ez da ezabatu, egiak jarraitu egoten du, presente egoten jarraitzen du, baina iruditzen zait igual egiaren tokia gaur egun lehen izan beharko nukeela lukeenaren, baino atzerago dagoela edo beste plano batzean, beste lehentasun batzuen artean kamuflaturik dagoela. Baina ezabatu ez dut uste, zeren gezurrak ez du egia ezabatzen, eta uste dut hemen gertatzen dena beste gauza da. Ez dakit erantzun dizan. Bueno, eskerrik asko, berriro Irati. Eta, bueno, egia ostean, bazkaria. Pixka, hori da.